Ebaluazio honi esker, ikusi da emakume eta gizonen berdintasunerako legea tresna juridiko eraginkorra eta baliagarria izan dela. Legearen lehen bost urtetan lortutako aurrerapen asko, finkatzen eta bermatzen lagundu duelako urrengo bost urteetan. Honekin batera, tresna eraginkorra izan da eta izaten jarraitu dezake berdintasun politiken garapenean aurrera egiteko. Bereziki, baliabide ekonomiko eta pertsonalei dagokionez eta baita ere sektore bakoitzaren alorrean zeharkakotasun estrategia areagotzeko.